Gauza, alde batetik, Madriletik inposatu diguten azken erreforma honei ez esan nahi diogula, eta beste alde batetik uste dugu badala garaie, Euskal Herriko egoera politiko, sozial eta ekonomikoa ezaututa beste eredu berri bat posible dela aldarrikatzeko, alternatiba bat badaukeula aldarrikatzeko, eta argi eta garbi izateko alternatiba hori Euskal Herrin buru jabetza dela, bertan erabakitzeko eta eskubidea aukitzea. Hoi da, gehien gaurko aldarri fakapena eta bezalde batetik erreforma egitezkoa esatea. Eta ze jarraipen esperezue gaur grebana? Bueno, hemen batzuk juntatu zeate? Izan hemen jende desente gaude. Tolosa Goierri alde mintzate inditugun asamblea da guztitan baiezko atera da, langileen 80% gorak baiezkoa bozkau dio greba honi, orduan jarraipena espero dugu guztizkoa izatea, oin industrial gunetatik pasako gea, eta guk espero dugu dana itxita aurkitzea, eta berdin gero komertzietatik pasatzeako, espero dugu herri guztik dana itxitatea, eta jarraipena 100%koa izatea. Esan duzu bain industria gunetatik pasako zatela, gero denda kaletatik, ze asmo daukezu ezin da gaur pixkat hemen juntauzaten hon plana? Izango da pixkat, oain lehenengo Goierriko industrial gunetatik pasa, ikustea dana itxita daula, irikita ikusten badeu bakarren bat, jende langileen gana jun, esplikatu zergatik garen greban gaur, eta gero behin industrial egiten ditugula, berriz elkartzen gea, eta herrigunetatik pasa, eta behin herrigunekin egiten ditugula, 12 laurden gutxitako Donostiko manifestazioa jungo gea, eta gero arratsaldean hemen Beasainen 6:30 manifestazioa burutuko.